Ui, horren. Nunago zelarretan gure peleko hartzaian. Nola deitzei oso? Zein da zein? Hori ekain, hori zerzo. Kaixo. Kuriositatez da, soigen. Bai, kuriositatez. Belarriekin dena ikus daiteke. Belarriak segun nola daukaten jarrita, dakizu? Pixka bat ze espirituan den. Eta nola da? Hor interesatua da, ari da behiratzen nor giren eta zer ari giren. Beraz, belarriak aurrera baldin badituzte da, interesatuta Hori da, daudelako. itzaten badituzte hola, hor, urruntzen zira. Hor martxa. Run. Pasatzen hau zutzaldia? Barkatu. Ateratuko duzu? Hemen nahi zait. Segituko zaitu. Ziertzo pixka nerekin enamoratu inda. Belarriak aurrera dauzkata igual interesantuta dago, ezta? Lasai. Itxoin! Ai! Segituko zaitu. Zato nere gana edo eramaiten duzu Bilbora. Azaz, maite mina da hori. Maite mina da, bale. Bueno, nahiko ondo eraman dut, Ekain lagunak izango gea, ezta?